Gutxinaka badoa abuztua bere bukaerara heltzen eta horrekin batera askoren oporraldia bukatzen. Gaur-gaurkoz Donostiako Miramar Jauregian Eusko Jaurlaritzak urte politiko berriari hasiera eman dio goizean zehar izandako Gobernu Kontseilu bileran. Legealdiko azkena izango da lan urte berria, hurrengo hauteskundeen data itxaron bitartean, izan ere Iñigo Urkullu lehendakariak ezarri beharko du eguna Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetarako. Jakitera eman dutenagatik zerbitzu publikoen kalitatea sendotzea, enplegua sustatzea eta autogobernua izango dira datozen hilabeteetan helduko dituzten erronkak. Eta irailaren 14an izango den politika orokorreko osoko bilkuran zehaztuko dira proposamenak. Bileraren ondoren agerraldia egin du Iñigo Urkullu lehendakariak hitz egindako atal batzuen zertzelada kontatzeko eta kazetariek plazartutako galderak erantzuteko. Aukera berri bat ireki daiteke elkarrizketa politiko eta instituzionalaren bidez, noski, trantsizioak estatuko lurralde auziari dagokionez ondo konpondu ez zuena jorratzeko. Estatu eredu berri bat sortzea sari naiz, gaur egungo errealitateari erantzun egoki eta justuago bat emango diona. Ez dugu ahaztu behar, Euskadin badela gehiengo zabal bat autogobernu gehiago eta hobea lortzearen aldeko. Eta erantzuna eman behar zaio, ahalik eta adostasun zabalena bilatuz, gure gobernu programan jasota dugun bezala. Nafarroan aldi Supeneren barne krizia areagotu eginda, lehendakari ohiak salatu baitu, Anderiarden estrategia okerra izan dela azken urteetan. UPN alderdiko presidente Ohiak Miguel Sanzek Nafarroako egunkari batean egindako adierazpenek piztu dute krizia, izan ere Esparzaren aurka jo du eta alderdiaren barne hausnarketa beharra adierazi du. Irailaren 10erako Donostiako estropaden 2. egunerako manifestazioa deitu du sortuk. Euskal Herrian ziklo politiko berri baten zantzuak gero eta nabarmenagoak dira urterez urte eta horren alde borrokan eta eguneroko lanean segitzeko deia egin dute. Manifestazioa irailaren 10ean eguerdiko ordu bat erdietan hasiko da Donostiako bulebarretik, olatua abian da goazen independentziarako indarra biderkatzera lelopean. Eta gutxinaka lanera itzultzen goazen bezala gutxi falta da berriz ere eskoletara itzultzeko. Hala Frantziako hezkuntza ministroak agerraldia egin zuen atzo, eskolei ikaslei eragingo dieten bi berrikuspen berri aipatzeko. Batetik baieztatu du Baxoko berezitasunen azterketak ekainean egingo direla berriz, hauek izanik Baxoko notan pisurik handienak dituzten azterketak. Eta bestetik abaia izeneko jantziaren eramatea debekatu dute, bigarren honek eztabaida sortu du, izan ere hezkuntza ministroak debeku honen berri eman du eskola eremuak laiko izan behar dutela defendatuz, baina honen aurrean kultu musulmanaren Frantziako kontseiluak defendatu du abaia ez dagoela erlijioarekin lotuta moda forma bat baizik. Zenpereko Ola etxealdean salmenta espekulatiboa salatzeko, Baionan eta Donibane Loizunen bildu dira Ostiasarea, ELB, Lurzaindia eta Zenperetarren kolektiboak antolatuta. Protestaren jomuga da Zenpereko Ola etxealdea 1.300.000 euroko prezioan saldu izan. Eta Gorbeia Parkeko inguruak ezagutzeko ibilaldi gidatuak antolatu dituzte, Orozkon, Zeanurin, Diman, Areatzan, Ubiden eta Otxandion antolatu dira, Gorbeia helmuga turistiko elkarteak antolatu ditu ibilaldiok irailean eta urrian zehar. Helburua da Gorbeia Parkean naturalaren inguruan dauden udalerriak ezagutzea ibilaldi gidatuen bidez. Eguerdion, Donostiako Miramar Jauregian Eusko Jaurlaritzak urte politiko berriari hasiera eman dio goizean zehar izandako Gobernu Kontseilu bileran. Legealdiko azkena izango da lan urte berria, hurrengo hauteskundeen data itxaron bitartean, izan ere Iñigo Urkullu lehendakariak ezarri beharko du eguna Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetarako.
Kongresuan gehiengoa osatzeko beharrezkoa izango da Euskadi, Katalunia eta Galizako alderdi abertzaleen babesa. Hau honela, aukera berri bat ireki daiteke elkarrizketa politiko eta instituzionalaren bidez, noski, trantsizioak estatuko lurralde auziari dagokionez ondo konpondu ez zuena jorratzeko. Estatu eredu berri bat sortzea ari naiz, gaur egungo errealitateari erantzun egoki eta justuago bat emango diona. Ez dugu ahaztu behar, Euskadin badela gehiengo zabal bat autogobernu gehiago eta hobea lortzearen aldeko. Eta erantzuna eman behar zaio, ahalik eta adostasun zabalena bilatuz, gure gobernu programan jasota dugun bezala. UPN Nafarrako alderdi eskuindarrak barne krisia izan du Miguel Sanz alderdi horretako presidente ohiak Nafarroko egunkari batean egindako adierazpenengatik. Izan ere Esparzaren aurka jo du eta alderdiaren barne hausnarketa beharra adierazi du. Miguel Sanz, Nafarroko presidente ohiak, trumoien kutxa ireki du eta UPNeko Esparzari kritika gogorrak egin dizkio. Miguel Sanz, UPNeko eta Foru Gobernoko presidente ohiak, UPNek jarraitutako estrategiarekin ezin egona nabari dela eta autokritika egin behar dela adierazi du. Sanzen erranetan, estrategia akatsa egin du UPNek, PPek elkarrekin joateko egin zien kontraproposamena ez onartzeagatik. Hausturak, bozken banaketa ekarri du hauteskunde orokorretan eta senatuan ere. Sanzena buruz, UPNek elkartze lanetan paratu behar du fokoa gobernura iristeko helburua lortzeko. Gizartera zabaldu eta kritika politikoekin irmoagoak izan. Esparzak foru hauteskundeetan UPNeran hautagai ez izateko erabakia hartu du. Baina Sanzen ustez, erabaki horrek ez du erran nahi zuzendaritza aldatu behar denik. Alderdi eskuindarrak, krisi txipia pairatzen duen aldiro, talde barruko zenbait lagunek, Miguel Sanzek berriro har dezala iradokitzen dute. Naiz eta honek bere zikloa eta garaia amaitutzat eman. Errandu gainera, UPNeri Unidad Alavesa bezala, partidu hau desagertzea ez ditzaiokela gustatuko. Javier Esparza, Miguel Sanzi medio berdinean erantzun dio, mindua sentitu dela eta adierazpen horiek injustuak eta mingarriak izan direla. Eta Nafarroan jarraitu Iruñeko alkateak hiriko zuhaitz askoren iraupena kolokan jarri duen beste proiektu bat egiteko asmoa du oraingoan Sarasate pasealekuan. Gaztelu plazako obren aldi baterako gelditzearekin batera Sarasate pasealekuan jarri berri dute fokua. Gurutzen Parantzako plazako parkineko obrak aldi baterako gelditu badira ere, Iruñeko alkateak bertze hiri barneko obra baten beharra ikusi du. Oraingoan Sarasate pasealekua du jomuga. Hiriko pasealeku honen berreurbanizazioari ekingo omen dio. Ibarrolaren erranetan, proiektu hori guztiz funtseskoa da. Eta Iruñeko hiritar gehienentzat eta bisitatzen gaituztenentzat onuragarria izango omen da. Absolutamente fundamental, porque sí que va a beneficiar a gran parte de la ciudadanía de Pamplona y a muchas de las personas que nos visitan o que nos pueden visitar, porque es mejorar la ciudad en un punto crítico y para nosotros importante sobre el que actuar. Iragarri duenez, Arin eta Fitesko gauzatu nahi du proiektua. 23.000 metro kuadroko esparrua izanen da, eta bigarren zabalguneko oinezkoen diseinuko proiektu batekin eta lurpeko sare eta kanalizazioen berritzearekin lotuko da. Proiektua berrarabiarazteko asmoz, bitxosten berri eskatzeko asmoa duela aintzineratu du Kristina Ibarrolak. Bata kanpoko enpresa bati eta bertzea barnekoa. Ikusi beharko da beraz, hemendik aintzina zer pasten den Sarasate pasealekuko zuhaitz handi eta erraldoiekin.
Eta irailaren 10erako Donostiko estropaden bigarren egunerako manifestazioa deitu du Sortuk. Euskal Herrian ziklo politiko berri baten zantzuak gero eta nabarmenagoak dira urterez urte, eta horren alde borrokan eta eguneroko lanen segitzeko deia egin dute. Aldaketaren olaturako indarrak biltzeko manifestazioa deitu du Sortuk irailaren 10erako Donostiako estropaden bigarren iganderako hain justu ere. Gipuzkoan eta Euskal Herrian aldaketaren olatua eragiteko aukera parez pare irekita zegoela erakutsi zuen Sortuk duela urtebete, eta orain olatu hori iritsi dela baieztatu dute. Besteak beste maiatzaren 28ko eta uztailaren 23ko hauteskunde emaitzek erakusten duten moduan. Euskal Herrian ziklo politiko berri baten zantzuak gero eta nabarmenagoak dira Sorturen ustez, eta horren alde borrokan eta eguneroko lanean segitzeko deia egin du. Bide horretan herri indarra lantzen segitzeko borondate osoa du Sortuk. Hala uztailaren 23an fasismoari Euskal Herrian marra gorria ezarri ondotik erronkaz betetako lan urte politikoa dator alderdi independentistarentzat. Irailaren 10erako manifestazioa izango da lehen inflexio puntuetako bat. Arratsaldeko ordubietan hasiko da mobilizazioa Donostiako bulebarretik. Eta gutxinaka lanera itzultzen goazen bazala, gutxi falta da berriz ere eskoletara itzultzeko. Hala, Frantziako hezkuntza ministroak agerraldia egin zuen atzo eskolei eta ikaslei eragingo dieten bi berritasun berria aipatzeko. Batetik baieztatu du Basoko berezitasunen azterketak ekainean egingo direla berriz, hauek izanik Basoko notakan pisurik handienak dituzten azterketak, eta bestetik abaia izeneko jantziaren eramatea debekatu dute. Bigarren honek eztabaida sortu du. Eskolara itzulera geroz eta hurbilago den honetan aldaketak iragarri dituzte frantses estatuko agintariek. Batetik Basoko azterketak ekainera atzeratu dituzte, eta bestetik abaia jantzita eramatea debekatu dute. Igande gauean mintzatu da Frantziako hezkuntza ministroa telebistan eskola sartzari buruzko informazioak emateko. Nagusiki irailaren 4ko eskola sartzari buruzko bi berritasun aurreratu zituen. Batetik baieztatu du Basoko berezitasunen azterketak ekainean egingo direla berriz. Zehazkin ikasle bakoitzak aukeratzen dituen 3 ikasgaiak dira berezitasunak, Basoko notan pisurik handiena dutenak. Frantziako Basoaren 2021ko erreformaz geroztik berezitasunen azterketak martxoan egin behar zituzten ikasleek COVID-19 zela eta 2021ean ez zituzten egin ahal izan, eta Baso osoa kontrol jarraikian lortu zuten. 2022an COVID-19ari lotuta azterketak egin zituzten, baina 2 hilabete beranduago, maiatzean. Azkenean erreformak ezarri zituen baldintzak aurten bete dira lehen aldiz, eta ikasleek Basoko berezitasunen azterketak martxoan egin dituzte. Orain ordea, erreforma egin eta 3 urtera berezitasunen azterketak berriz ekainean jartzea erabaki dute 2024ako. Bestaldetik, abaia janztea debekatu dute. Gorputz osoa estaltzen duen jantzi bat da, aurpegia eta eskuak izan ezik eta beste jantzien gainetik doa. Ohikoa da ekialde hurbileko herrialdeetan, hala ere, hezkuntza ministroaren arabera, eskola eremuak laiko izan beharraren kontra egiten du halako jantzi baten eramateak. Ahatik, kultur musulmanaren Frantziako kontseiluaren arabera, abaia ez da erlijioari lotzen zaion jantzi bat, baizik eta moda forma bat. Hala, erabakiak eztabaida bizia sortu du hezkuntza ministroa mintzatu zenez geroz. Kurtzo berria hastear den honetan mobilizazio gehiago iragarri dituzte sindikatuek erretreta erreformaren kontra, izan ere Frantziako sindikatuek erosteko ahalmena mantentzearen alde kalera ateratzeko deia egin dute urriaren 13erako. Ikasturtea hastear da eta Frantziako sindikatuek erosahalmena mantentzeko mobilizatzera deitu dute urriaren 13erako.
Udaberrian Macronen gobernuak aurkeztu eta gerora ezarritako erretreta erreformaren kontra hainbat protesta eta greba egun antolatu zituzten sindikatuek. Tartean, erretiro adina 2 urte atzeratzea saihesteko. Mobilizazioak jendetsuak izan ziren oso, baina azkenean ez zuten euren helburua lortu, presidenteak legea onartzea lortu baitzuen. Hainbat aste iparraldeko zein Frantziako kaleak hartu zituzten erretreta erreformaren kontrako aldarriek, baina euren borroka ez da eten. Europako sindikatuen konfederazioak bultzatuta egingo dute protestaguna. Oraindik ez dute grebarik deitu egun horretarako, baina ez dituzte ateak itxi. Momentuz, labek ez ditu adierazpenik eman. Gogoratu beharra dago sindikatu abertzaleak behin baino gehiagotan salatu izan duela sindikatu nagusiengatik jasotako bazterketa. Edo nola ere, erosteko ahalmenaren eta genero berdintasunaren alde eta gabezi ekonomikoaren aurka lehen protestaguna izango dute urriaren 13an Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Zenpereko Olga Etxealdearen salmenta espekulatiboa salatzeko Baionan eta Donibane Loizunen bildu dira Ostiazarea, ELB, Lursaldia eta Zenperetarren kolektiboak antolatuta. Protestaren jomuga da Zenpereko Olga Etxealdea 1,3 euroko presioan saldu izana. Beste gai batzueri helduta Donostiak mugikortasunaren pauso bat aurrera egin du, D-bizi bizikleten sistema handitu dute. Beste 21 geltoki gehiago ditu dagoeneko eta altza bidebieta eta Ainor auzoetara heldu da. Horrekin batera 257 bizikleta elektriko gehiago jarri dituzte herritarren eskura. Donostian gorakadua D-bizi bizikleten erabilera. Iazia 800.000 bidaia erregistratu ziren alokatzeko sistema honetan. 2021 baino 162 gehiago. Eta baliteke hazkunde hori dela eta Donostiak D-bizi auzo berrietara zabaldu izana. Bizikleta alokairu sistemak beste 21 geltoki gehiago ditu dagoeneko, eta altzara, bidebietara eta Ainorgara heldu da. Datozen hilabeteetan gainera beste 2 geltoki gehituko dira, izan ere obra batzuk direla eta 2 geltoki horiek ezin dira orain jarri. Geltoki gehiago jartzeaz gain bizikleta gehiago ere jarri dituzte eskura, 257 bizikleta elektriko gehiago. Sistema horrela zabalduta D-bizi orain arte zerbitzurik ez zuten Donostiako gunetara iritsi da. Izan ere guztira 70 geltoki ditu, denak mistoak, eta zerbitzuak 317 bizikleta elektriko eta beste 317 bizikleta mekaniko ditu kalean. Horrela hirian estaldura handiagoa eta bizikleta elektriko gehiago eskaintzen ditu, erabiltzaileen eskari handiari erantzuteko. Egia da Donostian zaudela bizikleta asko ikusten direla kaletik, eta garraio bide honek onura asko ditu. Esanguratsuena ez duela batere kutsatzen, mugikortasun jasangarria sustatzen du hirian, eta erabiltzeko erraza, erosoa eta Donostian barrena ibiltzeko azkarra da. D-bizi sistema Donostiarren egunerokoaren parte da dagoeneko, garraio publikoaren intermodalitatea indartuz.
Erregai fosilak 2050 baino dezente lehenago baztertzea lortu nahi du Europako Batasunak COP28 nazio batuen erakundearen klimari buruzko goi bileran. Argi dagoena da COP28ko eztabaida nagusietako bat izango dela erregai fosilek energia trantsizioan jokatu behar duten rola. Ikus dezagun. Datorren nazio batuen erakundaren klimari buruzko goi bileran eztabaida nagusia erregai fosilen inguruan izango da. 3 hilabete barru bilduko dira munduko herrialdeak klima larrialdia medio, zenbait erabaki garrantzitsu adosteko, okerrerazko bidea harrez dezagun. Azaroaren 30-etik abenduaren 12 gauzatuko da goi bilera Dubain. Bada ekitaldi nagusi horri begira etxeko lanak egiten ari da Europa, eta erregai fosilak baztertzeko itun bat bultzatuko du COP28an. Energia trantsizioan gaude bete-betean, baina erregai fosilek guztionen erdian zein rol jokatu behar dute. Europar Batasunak dio erabat murriztu behar dela energia iturri horren erabilera, ala nola petrolioaren, ikatzaren edota gas naturalaren erabilera guztiz baztertu behar dela. Erregai horien ekoizle handiek ordea ez dituzte erabat murriztu nahi, eta horiek eragiten dituzten berotegi gasak murrizteko erabakiak lehenesten dituzte. Horretarako karbono dioksidoa atzemateko eta beltegiratzeko teknologian alde egiteko eskatu dute. Naiz eta teknologia horiek ez dauden nahikoa garatuta eraginkorrak izateko eskala handi batean. Dena den Europar Batasunak itun bat bultzatuko du COP28 goi bileran. Estatu guztiek konpromisoa har dezaten 2050era iritsi aurretik ikatz bidezko energia desagerrarazteko eta aldi berean petrolio eta gas bidezko energiaren isuriak ezabatzeko. Energia iturri horien erabila baztertzeko konpromisori gabe. Testu inguru horretan erregai fosilen sektorearen ardura izan beharko da karbono biltegiratzea lorgarria dela frogatzea eta inbertsio sinesgarriak proposatzea. Eztabaida handia izango da Dubain etorkizunan beharko ditugun energia iturrien inguruan, eta ikusi beharko da petrolioa, ikatza eta gas naturalaren inguruan zein erabaki hartzen dituzten. Izaban, 25 gaztelanean ari dira frankismoko bunkerrak berreskuratzeko. Muga gotortua izena du Nafarrako Gazteriaren Institutuak eta Nafarrako Memoriaren Institutuak elkarlanean antolatutako proiektuak. Bilboko jaiei helduko diegu orain, izan ere Bilboko konpartzek eraso sexistak, indarkeria poliziala eta tarteka udalarekin edukitako elkarlana salatu dute. Hala ere, aipatutako horiek alde batera utzita balorazio positiboa egin dute partaidetzari, ekintza berriei eta herritarren harrerari esker. Municipalen jarrera orokorrean izan dela nahiko oldalkorra, baina ez bakarrik kranbarekin gertatu zenagaitik, baizik eta konpartzakidei pasatzen ez usten, ez dakit, jarrera orokorrean, soiluak, hitz satarrak, ez dakit, arazoak egon dira muntaitik orain arte, eta orduan, ez da ezer berria, baina egia da gero eta okerrerago doala, orduan aburtok hausnatu beharko du, nik esango nioke benetan begiratzeko zerari den gertatzen, eta ez da Bilboko konpartzen edo piztiaken iritzi bat bakarrik, gizartean ikusi, Bilbon ikusi dugu zer gertatu izan den inoiz duela aste batzuk manteroekin, eta jendeak zelan erantzuten duen poliziaren kontra, ez? Nahi duguna da elkarbizitza sano bat eukitzea, eta horrelako jarrainekin ezin da. A ber, pena da urten gertatu dena, bagenera matxan urte batzuk udala eta Bilboko konpartzen artean ondo moldatzen, aurten
elkarlana ez da izan beste urtetan bezain hobea. Poliziak pankartak kendu dituela, eta bai egon direla manteroekin aurkako erasoak, eta hori da Bilboko konpartsak ofizialki salatu duena. Eta nabaria izan da, zenbat polizia ibili den eremuan, jai eremuan. Arazo larri bat dute polizia ereduarekin, eta suposatzen dut, alkateak ez badu onartu, naiz eta onartu duen, baina aipatu zuen, iturginak izan zitekela, ez dira iturginak, bezalakoak, beste lan postu publiko bat dute, eta erantzunkizun handiagoarekin hitz egin beharko luke arduradun politikoak. Bai, ezin dugu bakarrik, kontu hartu behar ditugu eraso guztiak, ez? Bai egon diren eraso sexista, baina LGTB-ak ere egon direla badakigu, egon direla ere bai eraso polizialak jendearekiko ere konstiente gara, eta orduan ezin dugu soilik kasu isolatu edo esango dugu maila edo intentsitate gutxikoak soilik kontuan hartu, ez protokoloak egon dira, aktibatu dira txosnagunen zehar, gauero gutxienez orokorrean 28 konpartxotan gauero 3 aldiz aktibatu izan da protokoloa, eta egia esan protokoloaren erantzuna positibotzat baloratzen dugu, eraginkorrak izan direlako eta guneak azkenean lortu dugulako seguruak izatea. Lortu behar duguna da jaigiroa izatea eta horrelakorik eskertatzea, berdin digu, erasoa da, eta hori ezin dugu onartu. Egia da printzipioz egon diren erasoak izan direla intensitate basukoak esate duguna, baina horrek ere egiten du espazio honetan seguru ez sentiaraztea edo eroso ez sentiaraztea. Orduan egingo duguna da borrokatzen jarraitu eta jai esparru seguro bat izatea borrokatzen jarraituko dugu, eta instituzioek ikusi beharko dute zelako lan egin behar duten, baina ez da nahikoa. Hombre, noski dudabarik, eta horregaitik azkenengo larun batean, eta igandean atzo ere, geldialdia egin zen, ezin da onartu hau bat bera ere. Herri libre eta aske batean bizi nahi dugu, eta hortan jarraituko dugu. Marijaia da herriak sortua, naiz eta Maripuri sortu zuen fizikoki, baina herriarena da, eta herritar bezala eta konpartzeako bezala ezin dugu onartu bapatean Marijaia bihurtzea ez dakize enpresa edo ez dakize instituzioaren jabetzapean, ez? Ez da gertatuko, porque ja urte asko dira, sustatuta dago, eta herriak berak egin du berea, Marijaia. Ez dugu ikusiko Marijaia Coca-Cola edo Red Bull edo Caja Laboral, BBK eta konpainiaren menpean. Eta horretarako bermea gu gara, herritarrak eta konpartzeroak. Aste nagusia alde batera utzita kultura arloan murgilduko gara. Zinemaldiak 8 pelikula klasiko berreskuratuko ditu aurten, hauetako 2 argitaratu gabeak orain arte. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian, bihar arte.